zenbat urte joan diren, zenbat denbora pasa den, elkar ezagutu genuenetik. Bai, urte batzu bai. Ez ditugu esango zenbat. Ez dugu esanen urtea, esanen dugu behintzat aldea markatzeko ni AEK-ko irakasle gaztea nintzela eta zu ikasle nerabea. Bai. Zenbat urte ukiko zenituen, 13, 14? 14 nik uste dut. Ja institutuan nengoen, 14 edo 14, bai, 14, bai, gutxi. Lehenengo urratsan, lehen badakizu, bueno, horitzen zara, noski, 12 urratsa zirela eta lehenengo urratsan zurekin. Bai, eta elkarrizketa hau prestatzeko, beste elkarrizketa batzuk irakurri ditut, eta horietako batean zenioen, euskara ikasten ari zen, hasi nintzen, baina motivazioa galdu nuen, eta asko kostatu zitzaidan itzultzea. Eta neure buruari galdetu nion, ez zen nire errua izanen. Ba, ez. Bueno, egia esan behar dizut, a ber. Bueno, zer. Euskara, denetarako, dena ongi eraikitzeko oinarri bat berez. Bai, hori da. Behar da. Orduan, zu lehenengo kurtsoa eman zenidan, orduan, hanka sartzen baldin badu zure errua esan. Erruan nirea da, hori da. Ez, baina etapa ezberdinak pasatu nituen. Egia da, oraindik jarraitzen dut ikasten, ematen dut Euskaldun berri betirako izango naiz, ez? Euskaldun berri zaharra gara zuta biok. Ez, ni zaharra oraindik ez. Nerabe. Euskaldun berri nerabe esango nuke. Ederki. Bueno, hasi zinen horrela, eta gero noizbait esan duzu, Perritx, Porrotx eta Marimototxek eman zizutela azken bultzada, ez da, erabat euskalduntzeko. Kontua da, oso lotxatia izan naiz beti, eta nahi nuen hizkuntza ongi, hanka sartzeko, eta pala hondia ematen zidan, hanka sartzea, eta nahi nuen dena ongi hitz egiten hasteko. Baina dakizu, ikasteko behar da hitz egitea. Orduan, sartu nintzen Perritx, Porrotx eta Marimototxekin. Katxiporretan ibili zinen urteetan. Katxiporretan, 3 urtez, eta jaan esan nuen, ja igeritokira, baina bai. Orduan, moldatzen hasi nintzen, eta gero eta, hanka sartzen nuen, baina gero eta, gutxiago importatzen zitzaidan, eta onaino iritsi zara. Epa gainditu nuen, Osea, hori bai nahi nuela lortu, eta lortu nuen, kostatu zitzaidan pilo bat. Ikasle ona baitzara betidanik. Ikasle ona, Bai. Gramatika ongi... Ikasle ona diot, ez bakarrik euskararekin, esan dute pedagogia ikasi duzu, gehiago irakasletza ikasi zenuen, eta hemen Nafarroako Antzerki Eskolan interpretazioa. Bai. Marko konpara ezina utzi digute Bidenabar esan da, ze txoko polita elkarrezketa egiteko. Oso polita. Da nire bigarren etxean. Demo de Kuarten bigarren etxea da. Hemen estrenatzen ditugu ikuskizun guztiak. Eta, egia da pedagogia eta magisteritza musikala ikasi nituela, bi horiek. Eta hasi nintzen lanean horretan, baina gero bizitza kriston oso berezia da. Digresio asko, hildo kronologikoari usten diogun, nola doala. Esaten ere ginen euskararena, eta euskarari dagokionez ikasketak gaztelaniaz egin zenituen, gura sordaldunak dauzkazu, zerk erakarri zintuen euskarara? Nik uste dut, etxean musika entzuten nuen Anaia Arrabarekin, hiru gara eta ni txikia, eta nire Arrebaren gustukoak ziren Manolo García eta Lenny Kravitz eta olakoak, eta, Lenny Kravitz gerokoak, berdin dio. Eta nire anaiarenak, bera hasi zen entzuten Silvio Rodríguez, Pablo Milanés, Leño, Barrikada tokatu zitzaien, eta Oskorri. Orduan, hasi nintzen entzuten euskara, nekien ezer euskarari buruz, eta berarekin hasi nintzen abesten, euskaraz abesten, oroitzen naiz gainera lehenengo kanta. Zein izan zen? Ez Euskal Herrien euskaraz, ez. Guk euskaraz, zergatik ez, hori.
Eta abesten genuen, atera zitzaigun, entzuten genuen moduan. Eta gero profesionalki aritu zara, euskaraz abesten. Lehen esan dugu, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxekin aritu zinela, ze fasetan? Izan ere, nik alaba daukat 12 urtekoa, eta tarteka oso Pirritx Porrotx eta Mari Mototx zaleak izan gara, ni oraindik ere naiz. Porrotx bereziki asko maite dut. Eke genuen fase bat oso intentsoa, zuze garaitan ibili zinen Katxiporretan. Guazen egin ondoren, justo antzerkian sartu nintzen mundu honetan Golden Apple Quartek eta Camping Gasek produkzio batean, haurrentzako musikal batean, orduan hor antzerkiarekin lotu nintzen, nire bizitza osoa, bizitza baina bizitza osoa aldatu nuen, dena. Eta hortik, antzerkian hasi nintzen, Guazen telesailan sartu nintzen, eta han ikusi ninduten, Xabi Zabala da musikaria, haien musikaria, eta bere anaiak eramaten zituen seme-alabak nire haurtzendedira, ni lanean egon nintzen urte asko haurtzendedi batean, Txipitapan, eta berak esan zuen oso jatorra da, eta ikusiko bezuet. Eta hori Porrotxi gustatu zitzaion, barrikadan ere arituta nintzenez, hori ere gustatu zitzaion, eta elkarrizketa bat izan nuen Porrotx eta Jose Mari eta Xabierrekin, eta sartu nintzen. Eta ze disko, ze kanta, badaukazu baten gogoan? Pupu eta Loreren garaietan, bete-betean, gure garaian. Gure alabak 4 urte zituenean jaio ziren Pupu eta Lore, hortik atera kontuak. Bai. Eta kantaren badauzu gogoan? Hau Pupu eta hori bai. Xabi Zabala da, musikari, kristo musikaria da. Sekulakoa. Eta gustatzen zaizkit piloa, asko, asko eta asko. Baina niri pirataren musika, batez ere orkestrarekin eta dena horrekin, epika den musika hori asko gustatzen zait. Orduan, beti buruan daukana da piratarena. Ausartuko zara, abestera? Tartekatuko dugu kanta bat hemen? Gitarra garri horretarako, asmorrekin ekarri dugu. Bai, ausartuko. Venga, eman egurra. Txulet hartuko dut, hori bai? Bai, noski. Handi mandiek ez gaituzte maite, libre garelako eta errebelde, inoren esklabo, inoren menpeko, bizi nahi ez dugulako. Herrikoia gara festazaleak, mundu berri baten asmatzaileak, neska mutilok bihotz eta buru, euskal pirata gara gu. Lemari eutxi jasoa ingura, guazen denok belak zabalik, eurea dena abordatzera. Lemari eutxi jasoa ingura, guazen denok belak zabalik, gora euskal pirata, gora euskal pirata, gora euskal pirata. Bete-betean gure garaietakoa, patakon pirata eta hori eguziak. Bai. Ai, melankolia, sartu zait. Gure alaba txikia zeneko, benere oso molatzen gara, baina bai. Zenbat zordi egun, ez? Pirritx Porrotx eta Mari Mototxi. Zenbat? Zordi egun, diot, segulakoa da. Plusa euskaldun izateari, erraldunek edo gaztelaniadunek behintzat ez daukate alakorik, segulakoa da. Ez, pailazoek, aurreko pailazoak, baina ez da... Ez da gauza bera, ez da gauza bera. Kantakuentos eta horrako gauzak ez dira inondik inora maila berekoak, eta hemen badazkagu hauek eta enekantak eta itzela da. Zema gozatzen duzun eta ze errazazten zaren kantuan eta agertoki batean eta boltza batean. 16 urte nituela hasi nintzen abesten eta, etzaiko ostatzen egia esan. Zer ematea izu holtzak? Nik esango nuke zerbait gustatzen, pilo bat gustatzen zait abestea, eta besteari ikustea gustatzen zaiola, hori da hasiera batean, publikoaren txaloa eta hori dena bilatzen duzu.
Gero, bigarren fase batean, bilatzen duzut, hori ja, demodeko artekin, ja humorearekin sartu nintzen, eta fase horretan jendeari, ongi pasatzea, eta divertitzea, eta badakizu ze polita den norbait esatea oso triste nengoen gaur, eta etorri naiz zuek ikustera, eta ateratzen naiz energia pilokin, eta jendea benetan gaizki pasatzen ari dela, eta hori da guretzat, niretzat da importantena. Eta, txaloak ere gustatzen zaizkigu, hori bai. Baina gero eta gehiago gustatzen zait, eszenatokitik beste lekuan ere egotea, zuzendaritza musikala bezala. Gero eta gehiago ari zara horretan. Zesan behar nizun, galdetzen nizun, zer ematen dizun oholtzak, azkenean oso apustu ausarta egin zenuelako ere garaian, ez da? Esan dugu, ikasi zenula pedagogia eta irakasletza, eta halako batean horiek, ikasketa serio horiek egin eta gero, oholtzaren bidea hartu zenuen. Ausardi handia behar da horretarako. Ez dakit egin behar nuen. Ez dakit ausarta naizen ala ez. Bihotzatik atera zitzaidan gauza bat da, eta esaten dizut, bizitza oso aldatu nuen. Badakizu, nobioa, pisua, dena perfektua daukazu, hipoteka, lana, ze falta zitzaidan. Txakurra. Txakurrarik ez. Furgoneta, autokarabana, Euskal Herrian gaur egun. Bai, hori gustatuko nitzaike. Momentuz ez daukat. Baina, eta ze falta zitzaidan, umeak izatea eta, natural ziklo batean eta oposaketak egin, ez? Eta lan finko bat bilatzea. Eta antzerkiak hartu nindun eta beste leku batera eraman zitzaidan. Golden Apple Quarteko musikal horietan hartu ninduten, han ezagutu nuen antzerkia, eta baita nik sentitu nintzen tribua, talde horretako kide, komunitate horretako kide. Eta oroitzen naiz hasieran Kike Golden Apple Quartekoak esan zidan. Ongi etorri gure mundu ero honetara. Eta ni pentsatu nuen nago ero, ni normala naiz, nahiko serioa gainera, kantautore, dakize. Ai ama, ze beldurra eman zidan momentu horretan. Baina gero konturatu nintzen, nengoela nahi nuen lekuan. Eta damutu zara noizbait ere? Damutu ez. Dena pikutara bidaltzeko gogoak izan ditut, bai. Izan ere, euskal kulturaren ekosistema txiki honetan, euskal oholtzan, estenan ez da erraza izaten, bizirautea. Ez da erraza izaten, artista bizitza ez da erraza, inestabilitatearekin jolastu behar duzu, eta batzutan galtzen zara, ez? Eta esaten duzu, me cago en la leche, nik lan normal bat bilatu nahi dut, edo ez dakit. Baina hori batzutan, esaten dudana, bihotzez egiten duzuna, hortik ezin zara eskapatu. Izan ere, euskal oholtzan nolabait esateko txakaladi asko izaten dira eta langabezian geratzen zara, baino gehiagotan. Zure ibilbidean, badago berezitasun bat, eta da, halakoetan, etzarela besaulki batean eserita geratzen, lanik ez duzunean, lana zuk sortzen duzula, ez da lan bila joaten zarela, eta sortzen duzula. Esan duzu Golden Apple Quartetekoekin ari zinela aurrentzako ikuskizunak egiten, iritsi zen 2008 krisiarekin, lanik gabe geratu zineten, eta orduan, sortu zenuten Demode Quartet, ez da? Bai, zer egin behar nuen, langabezian egon nintzen, hilabete batzuk, baina zeo zer egin behar nuen. Orduan, egin behar genuen, zeni, enengoen bakarra, ez? Bakarrik sortzean, Demode Quartet sortzean. Hasi ginen jendea bilatzen, baina ez bakarrik abestu nahi zutenak, eta humorearekin, eta hori, baizik eta honetaz bizi nahi zutenak. Eta hori ez da bat ere erraza. Ze apustu ausarta den. Claro, eta astean 3 egunez egin behar genuen entsaioak, orduan, nahiko lana, eta
Gure intentzioa zen, 6 hilabete ondoren, ja holtzara joatea, eta baizera. Zea kapela bestea ez da batera erraza. Afinazioa da gakoa. Afinazioa, ondo moldatu hori da, ahots guztiak batera kantatzeko, bueno, ezberdina, urte eta erdi. Urte eta erdi entzaiatzen, jotake. Entzaiatzen, eta ia, bueno, egun ginen ustear. Osa, usteko, baina benetan. Segitu zenuten eta Euskal Herria txunditu duzu, ez da, EPA bezalako ikuskizunekin. Bueno, horra kapela besten duzue, lauren artean, estilo piloa jorratzen dituzue, eta nire ez zait bat ere argi geratzen, zein estilo gustatzen zaizun zuri, esan edo normalean, zein musika entzute duzu. Galdetzen baizute Euskal talde edo bakarlari bat, zein? Bueno, beti joaten naiz, laurogeita margarren hamarkadara, bai. Itoiz, pilo bat gustatzen zitzaidan, baina oraingo gatibu gustatzen zait, adibidez, Eamaiz, Berri Txarrak eta lakoa gustatzen zaizkit. Eta nazioarteko talderen bat edo bakarlariren bat? Jarraitzen dut Texas, Alanis Morissette, No Doubt, osea... Une batez uste dut, esan bartzen nire Silvio Rodríguez eta Pablo Milanés. Ez, bueno, nintzat, osea, ez zait importa, baina... Segitzen dut eta lehen hori aipatu zut, esan dut, ostras, horraino joanen alda. Pimpinela, ez dizut, esan. Pimpinela. Oso pimpinela zarete. Esan dut, zenbait kantatan bai. Ez, esan dut, Pimpinela bazuen, abesten zuten, baina horretaz gain, interpretazioa egiten zuten. Bueno, alde hortatik bai. Ez, eta zuen interpretazio pilo bat egite duzu, esan dut, aktore eta musikari, zer zara gehiago? Musikari ala aktore? Jo, ez dakit, gauza guzti, ni ez dakit euskaraz nola esaten den, baina gaztelaniaz aprendí de mucho maestro de nada, hori da ni sentitzen naizen moduan, horrela. A ber, abeslaria naizela, bai, aktorea ere bai, igual abeslaria gehiago urte gehiago daramatzat abesten. Baina ez dakit, zerekin geratuko nintzateke, bueno. Bueno, orduan parean balin bat zaude, eskatu dizute musikari bat, eskatuko dizute euskal aktore bat ere bai? Jo, euskal aktore pilo bat daude. Bueno, Aitziber Garmendia ipatuko Itziar Ituño, Itziar Ituño, orain dago puntakoa da. Bueno, ez dakit, Ainhoa Ierbe, Mireia Gabilondo, Iñaki Rekarte, ez dakit, ez que pillo. Aktore bezala zu, bueno, Aristian aipatu duzu, Goenkalen ere aritu zinen, ez da? Bai, pasatu nintzen, hori da, Bai, baina orduan Euskara gutxiago zenekien eta hor nonbait irakurri du sufritu zenuela, elkarrezketak eta ikasten. Bai. Guazen telesaian, batez ere. Bueno, erdi maila banuen, euskarazko erdi maila, eta bai ikasteko, gidoiak ikasteko, eta gero esateko, gainera nire pertsonaia oso potentea zen, oso zorrotza, eta... Andereño zorrotz, zonroten meier bat, ez da? Bai. Ui, alabarekin tokatu zegu, kirritxe eta porrotxe ikusi genuen, eta gero goazen ere, bai, beraz, zure ibilbidea segitu dut. Ez da bera, ez da neska bera, esango nuke. Eta esaten zen, orain askoz gehiago gozatuko nuke beste elkarrizketa batean. Eta pentsatu nuen, orain gozatzea ETB-en telesail bat eginez, zaila da apenas egiten baitute deus. Goazen, besterik ez dute egiten, goazen urtean behin, eta fikziozko besterik ez dago. Lehen, Goenkale bagenuen, ez? Eta hortik atera dira, begira, Itziar Ituño, ez? Aipatu dugun lehenengo. Konparaziora. Ba horaz izen polizia bezala, eta begira. Zibilbide egin duen. Eta hortik atera jende pilo bat, eta jo, zer egin behar dute. Ez da posible. Ezin liteke. Ez da posible, ezin liteke. Gogoeta egin barko litzateke, ez da, horren kontura. Irudipena, orain konfinamendua etorri da, eta koronavirusa eta guzi hau, eta irudipena daukat, inoizko unerik onenean harrapatu zaituela, tamalez esan, edo, ez, hor proiektu handi pilo batekin? Hori bai, proiektu handi pilo batekin, bai, baina, egia da, emanaldiak, guztioi bezala, bertan bera geratu zaizkigu, eta ez bakarrik ja
konfirmatuta zirenak, baizik eta gero, ez dira... Udaberriaren atarian gertatu da, eta hor izaten dira ez kultur ekitaldi gehienak, eta... Baina, proiektu handiekin, konparaziora, Jose Mari Bihotzeko Iparragirre, ez, Arlebes, Iparragirre, ez, nola da? Iparragirre Bihotzeko Jose Mari, hori da, barkatu, justo, estrenatu genuen... Loraldirako eta egun bateko lorea izan da, orain Martxoaren 11an, estrenatu genuen, Arriaga Antzokian. Eta behin... Eta behin, besterik ez. Hamarka, ez da? Bueno, hamarka eta, espero dugu gainditzea. Berpiztuko alduzu, ez? Bai. Bai, zeo zer badago ja hor, ez dakit, orain buruz ez dakit. Aizteagoena bat, Arantxa Iturbe eskutitzak idazten, eta Negabarain aktorea, eta hor euskal selekzioa elkartu zaret, ez da? Oi. Hor nizartzea, bai, eta gainera zuzendaritza zuzendari musikala bezala. Badakit. Fernando Bernosekin batera, eta jo... Piskat ikaratuta nago, Zanot, badakit zuzendari musikala zarela, eta badakit Iparragirreren kantuak hartu, eta eska, eta rumba, eta tangoa, eta ez dakit zer gehiago egin duzuen, ez da, sakrilegioa den, edo kontrafueroa, edo zer de montre. Bueno, Fernandok basekin, ongi, guri deitu zuen. Noren gana joten zuen, hori da. Barkatu, baina Fernando aipatu dugu, lagun artean ari gara, pista gehiago eman beharko ditugu, zuzendaria Fernando Bernues, ez da? Fernando Bernues, zuzendaria, bai. Hori bat izan da, guretzat. Abesti moldaketak egin ditugu, gure gana etorri zen. Eta bazekien zer zegoen. Hori da, orduan, Iparragirren kantekin, gaurko egunera ekarri ditugu, baina Fernando korrela esan zuen, eta orduan horregatik ausartu genuen, pentsatu genuen, nola egingo luke gaurko egunean Iparragirrek. Eta adibidetxo bat, jartzen aldi guzu, gitarrarekin soilik egin da, zaila da eramatea rumbara edo, baina zerbait ere baduzu, ez? Bai, badut. Favorez. Bale. Ederki. Iparragirre, barkatu. Bihotzeko Jose Mari, barkatu. Hau ez da, Bihotzeko Jose Mari. Az elementua, Bai. artista. Gero galdetuko izu, ze ikasi duzu? Ez gero, orain gitarra hartzen duzen bitartean. Iparragirreri buruz zer ikasi duzu prozesu honetan guzian? Artista ederra izan zela, eta bizi nahi zuen moduan. Bizizalea morratua. Bizizalea morratua. Orduan bizi zuen nahi zuen moduan abesten, konposatzen, edaten, larrua jotzen eta mendika. Ezin dugu ikusi gaurko begiekin, ezta? 200 urte pasa dira. Ulertu beharra bere garaian. Hori da, ezberdinak dira. Baina, seguraski bere bizitzako emakumeen... Ikuspegitik edo begietara, eta hain zuzen ere begira hori lantzen duzu ikuskizunean. Hori da. Beste irakurketa bat egin entzuten. Entzun dezagun, aber. Baina, oso artista ona, euskalduna, eta... Hortze. Amore zeri nago aspaldi honetan, zugatik maitea gauta egun penetan, arkin ezake poza badakit nik zertan, sendatuko nitzake zure besoetan, daraburaburum, daraburaburum. Ez da mundu honetan neretzat gustorik, baldin bizi behar badetu urrutik zuhandik. Egunaz esnaturik, gauaz ametxetan, beti oinago, zugatik penetan, daraburaburum. Daraburaburum, zamzaplukzan, daptu-daptu-daptu-daptu-daptu-dem. Arkin ezake poza, badakit nik zertan, sendatuko nitzake zure besoetan,
zertan sendatuko nitzake zure besoetan daraburaburum, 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 daraburaburum. Ze ona, ez da kontrafuerorik hemen. Ez da. Lan polita egin dugu, nik uste, bueno, a ber, ez da... Itxura du, nik lehen bakizu txiste merkeak egin behar elkarrezketetan, bestela ezpain nintzateken izanen, baina bai, fede itxua daukatzuengan. Aizuta esan dugu, konfinamenduak harrapatu zaitula oso itxura honeko proiektuekin, proiektu handiekin, bestea aipatu zenidanean, duela ez asko, duela 3 hilabete edo egin behar zenutela, esan nuen, honekin sekulako arrakasta lortuko duzue, petatu egin behar duzue. Mesedez, bai. Kutsidazu bidea, Isabel, musikala. Bai. Tota no. Toma. Bai, no, kasu honetan. Bueno, bai, atera zen txantxetan, gainera, Angel Alkainekin elkartu ginen, eta txantxetan hasi ginen horrekin. Eta gero, bueno, atera zitzaidan gainera niri, baina, bueno, beste gauz bat esango baritz bezala. Baina, gero, isilune bat egin genuen, igual ez da txarra, ez dakiz, eta begira. Eta hori, orain dela urte bat, okurretu zitzaigun. Bueno, Josean Sagastizabalaren obran oinarrituta bai. dago. Eta Demode Kuartekin batera, hainbat, bueno, 4 aktore abeslari egongo dira gurekin. Ainhoa Hierbe, Inazio Tolosa, Guazeneko Maria Redondo eta Aritz Mendiola. Orduan, helduentzat, harrapakatzeko, helduentzat. Erakargarrian erabentzat ere bai. Eta nerabentzat. Eta gidoigile nor? Bueno, egokitu du, antzeslanera, Patxi Barkok, baina gidoian dago Aitziber Garmendiarekin batera. Hori ere banekien Patxi Barko handia, eta Aitziber Garmendia ere bai, oso handia, eta oso goko dugun emakumea, petatu behar duzue. Kontua da, noiz, ez da? Zer gertatu behar da konfinamendu honekin guziarekin? Oso ekosistema txikia daukagu, eta ahula. Espero dugu, momentuz, estrenaldia egingo dugu, urriaren 14an Arriagako antzokian. 14 eta 15. 16an Getxon egonen gara, momentuz, mini gira badugu. Baina azpiegitura handia, ez? Esan duzu, 4-5 edo 6, zema, 8 holtzan, eta gero gainontzeko talde guzia. Eta, eta atzean daude, hori, estenografia eta argiztapen diseinua, eta, Xabier Lozanorekin kontatzen dugu, Edu Errondosoro, jantziak egiteko, eta ezberdina izango da. Nobelan dago oinarrituta, baina erabat, historia bai izango da bera. Eta Isabel zuzara? Ez. Ez? Etzarazu? Ez, Maria Redondo izango da. Maria Redondo izanen. Bazenekoa, bai. Demode Kuarte gaude koruak egiten, fantasia pizka bat sartu dugu, ez da horrentzako musikal bat. Baina Espamalot, badakizu Monty Pythonen Espamalot modukoa umore hori dauka. Orduan, umore horrekin edo zer gauza uztargarria da, edo zer gauza sarra daiteke. Amaitzen ari gara denboraldetik gaizki dabiltza eta beste behin ere gure realizadorea keinu egin dit. Beraz, azken galdera bat, Espainiako telebistan oso modan dago galdetzea zenbat egiten duzun larrutan askoz euskaldunagoa da. Askoz euskaldunagoa da galdetzea, politikoekin non kokatzen duzun zeure burua, eta azken bola honetan, elkarrezketa guztietan galdetzen dut hori. Beraz, baduzu erantzuterik, ala ez, aizu, baina non kokatzen duzu zeure burua politikoekin. Eta erantzuten dizute? Jeteak, bai, orain arte denek. Begira, Bronkanok ez du erantzuten, berak galdetzen du, baina ez du erantzuten. A ber, eskerrean, nago hori bai, eta gero eta gertatzen ari den guztiarekin gero eta eskerrera. Gero eta eskerrerago, ez da? Bai, konpentsatu behar da pixka bat, benetan ez nahi gehiago. Hortxe utziko dugu kontua, ederki hemen utziko dugu elkarrizketa. Gozatu dugunez zurekin eta zure gitarrarekin. Eskerrik asko.
gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.